Guztioi ordubiak pasata iritsi da gurean gaur albistegiari heltzeko unea. Arnaldo Otegi ez da Euskal Herria Bilduren lehendakari gai izango datorren urteko Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeetan. Hala jakinarazi dio koalizioaren mahai politikoari gaur Donostian egindako bileran. Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusiak adierazi du aspaldi hartutako erabakia dela eta ongi hausnartutakoa. Azpimarratu du herriaren interesak eta beharrak pertsonen gainetik daudela eta Iparrorratz horren arabera hartu duela erabakia entzun. Aurreratuko dizuet, ez naizela postulatuko 3 herrialdetako lehendakari hautagai izateko, eta zentzu horretan nik uste dut, datozen hilabete urteetan nire tokia ez dagoela, eta ez dut esaten honekin ez duela garrantzirik, 3 probintzietako parlamentuan, baizik eta nolabait ere eztabaida guzti eta kontestu historiko honen erdian, gauzak arilkatzen, zubiak eraikitzen eta akordio zabalenak lortzen dela nik egin dezakedan nolabaiteko ekarpenik handiena datozen hilabete. Ordea EAJak eman du Urkulluren ordezkoaren izena Imanol Pradales. Epe ertain eta luzera begiratuz, eta Urkullu lehendakariak eta bere gobernuak utzi diguten azebetze oinarri handiarekin, EBBk ulertzen du une egokia dela, belaunaldi berri bati bidea irekitzea datozen hamarkadetan euskal erakundeak gobernatu ahal izango dituenak, gure herriarentzat planteatzen diren ziurgabetasun eta aldi berean aukerez betetako garaiak datozela ikusirik. Belaunaldi hori gorpuzten du hain zuzen Euskadi Buru Batzarrek lehendakaritzarako proposatu duen hautagaiak, Imanol Pradales Gilek. Eta hautagaien dantza honetan Eusko Jaurlaritzaren osaketari erreparatu dio Eneko Andueza PSeren idazkari nagusiak adi. Si el Partido Nacionalista Vasco decidiera echarnos del gobierno, desde luego estaría cometiendo un error de bulto de una magnitud bastante importante. Estarían expulsando a la parte más eficiente y a la que mejor gestiona los recursos públicos y aquellas cuestiones que nos competen. Por tanto, considero que sería un extraordinario error. Bada Legebiltzarreko hauteskundeen bueltako gehiengoaren zain memoriari helduta Mikel Zabalza oroitzeko ekitaldia egin dute asteburuan. Orbaizetan bere jaiotetxean izan zen Ola etxean bertan gogoratu dutenez, 38 urte dira Orbaizetarra torturapean hil zutela Intxaurrondoko kuartelean. Hala, ekitaldiak orduko gertaerak gogoratu eta gaur egun oraindik ere torturaren inguruko indarkeriak aitortzeko egin beharreko bidea aldarrikatu dute. Zure senide desagertuan non dagoen jakiteko ezintasunaren aurrean irekitzen den zulo beltzak berreskuratu ahal izateko itxaropenak irensten ditu. Bortxazko desagertze bat amaitzen da pertsona bizirik edo gure lurraldean ezagutu ditugun kasu gehienetan bezala, hilik aurditzen denean. Eta desagertua jarraitzen badu, gizateriaren aurkako delitu jarraitua egiten ari da, bai pertsona beraren aurka, bai haren senideen eta gertukoen aurka. Estatuak giza eskubideak urratu digun pertsonei oinarrizko beste eskubide bat ukatzen digu. Gertatutakoaz egia jakiteko dugun eskubidea. Estatukoak ardura jokatu behar du. Ekintza edo jarduera propioetan izan dituen konplizitateak onartzea. Jarrai dezagun, Mikel Naparra eta besteen argia bizirik mantentzen. Egia, justizia eta erreparazioen bidean, atxedenik ez. Gora, Mikel! Gora! Eta lerroburuekin bukatzeko berriz asteburuan jaso direnez, indarkeria matxistaren aurkako aldarriak ozen entzun dira larunbatean indarkeria matxistaren kontrako nazioarteko egunean. Euskal Herriko mugimendu feministak kaleak hartzeko deia egin zuen indarkeriarik gabeko bizitzak, bizirik libre eta antolatuta lelopean eta jende andana bildu zen hiriburu guztietako protestetara. Horietan guztietan azaroaren 30ko greba feminista orokorra izan zuten hizpide eta egun horretan lanuzteetan eta mobilizazioetan parte hartzeko deia ere egin zuten.
Eta honekin asteleheneko lerroburuak aipatuta, iritsi da eguneko argazkiari heltzeko unea. Aurreratu bezala, Israel eta Hamas menia luzatzeko prest daude. Gaur da bi aldeek adostutako 4 eguneko su-etenaren azken eguna, eta jihad islamikoak oraingoz ez du baieztatu borroken etenaldia luzatzeko prest dagoen. Gazatik datozen azken berriak hala aipatu dugu lerroburuetan ere Otegi ez da Euskal Herria Bilduren lehendakari gai izango. Aurreratuko dizuet, ez naizela postulatuko 3 herrialdetako lehendakari hautagai izateko, eta zentzu horretan nik uste dut datozen hilabete urteetan nire tokia ez dagoela, eta ez dut esaten honekin ez duela garrantzirik, 3 probintzietako parlamentuan, baizik eta nolabait ere eztabaida guzti eta kontestu historiko honen erdian, gauzak arilkatzen, zubiak eraikitzen eta akordio zabalenak lortzen dela nik egin dezakedan nolabaiteko ekarpenik handiena datozen hilabete urteetan. Gure obsesioa da beste politika publikoak egitea. Beste politika gintza egitea, beste gobernantza eredu bat martxan jartzea, eta Euskal Herria beste eszenatoki batetara jutea. Eta hori norekin egin nahi dugu, nahi duten guztiekin, ez gaude politikan inoren kontra juteko, bai, fascisten kontra juteko bai. Politikan gaude herri hau hobetzeko eta herri hau hobea egiteko. Eta horregatik uste dugu azertatu egin behar dugula, eta ez daka zalantzarik azertatuko dugula. Aldiz, Bizkaiko Foru Aldundiko azpiegitura diputatua da Euskadi Burubatzarrak oinarriei proposatuko dien lehendakari gaia. Astelehenean egin behar zuen bilera EBBk hautagaiari buruzko prozesua abiarazteko, baina hedabideek Urkulluk ez zuela jarraituko zabaldu ondoren EAJko zuzendaritzak oizkanpoko bilera egin du larunbatarekin eta espekulazioen jokoa moztu nahian bere apustua jakinarazi du Imanol Pradales. Epe ertain eta luzera begiratuz, eta Urkullu lehendakariak eta bere gobernuak utzi diguten azebetze oinarri handiarekin, EBBk ulertzen du une egokia dela, belaunaldi berri bati bidea irekitzea datozen hamarkadetan Euskal erakundeak gobernatu ahal izango dituenak, gure herriarentzat planteatzen diren ziurgabetasun eta aldi berean aukerez betetako garaiak datozela ikusirik. Belaunaldi hori gorpuzten du hain zuzen Euskadi Burubatzarrek lehendakaritzarako proposatu duen hautagaiak, Imanol Pradales Gilek. Hore badela niretzat, atzo Euskadi Burubatzarrak egin duen proposamena jasotzea, baina hurrengo hilabeteotan oraindik gure alderdi kideek bozkatu beharko dute eta eman beharko dute erabakia. Bada hauteskundeak hizpide ditugula, Nafarroako 30 udal eta 39 kontzeju atzo bertan ospatu zituzten hauteskundeak maiatzaren 28ko hauteskundetan hautagaitzarik gabe geratu eta gero Leire Martinez.
Nafarroako 30 udalek, 39 kontzejuk eta 14.808 herritarrek hauteskunde errepika berezia izan zuten atzo. Datozen 4 urteetarako alkatea aukeratzeko. Izan ere, pasaden maiatzaren 28ko udal hauteskundeetan, 69 erakunde gobernatu gabe geratu ziren. Buelta berri honetan, Iruin herrian erabaki garrantzitsuak hartu ziren. Hala nola, 1000 biztanle dituen Arre herria edo bertze 1000 lagun dituen Berriosuson. Plaza garrantzitsua izan zen ere Olaz, eskualdeko herri bakarra delako kontseiluko presidentea duena. 400 biztanletik gorako udalerrietan ere hauteskunde partzialak izan ziren. Bertzeak bertze, Barasoainen, Iturmendin, Izaban edota Arantzan. Herri horietan Bilduk irabazi zuen. Alderdi subirenista izan zen, hauteskunde horietan aurkeztu zen alderdi handi bakarra. EH Bilduk ere Pirineotako ezkarotzeko aginte makila ere eskuratu zuen. Gera jendeak ikusi zuenean etzela osatu eta momentuz etzegoelea udalarik eta gainera ikusita azken urteetan zenbat gauza egin diren eta hori jendea larritu zen eta beraz ja udan zehar hitz egin genuen eta bazuden zenbat persona prest eta beraz herri mailan hitz egin zen pilo bat, negoziatu zen jendearekin inor baztertuta sentitzeko eta azkenean osatu zen zerrenda hori. Eta listo, besterik gabe. Azaroaren 26ko bertze protagonista bat aulkixuriak izan ziren. 12 herritan hautagaitzak aurkeztu zituztenak. Horietako 4, Areso, Atetz, Muruzabal eta Urroz herrietan, alderdi xurien zerrenda baino etzen agertu. Eta beraz, Nafarroako gobernuko kudeatzaileek osatuko dute zerrenda. Alkate hautetxiek ez dutelako kargua hartuko. Aulkixurien estatutuek agintzen duten gixan. Emaitzo kala Nafarroako alderdi erregionalistak biltzarra egin du asteburuan Tafallako belodromoan. Alderdia ez dago bere momenturik goxoenean, baina presidenteak Javier Espartzak azpimarratu du aurreko estrategiak alde batera utzi beharko dituela eta alderdi desberdinekin lanean hasi. 700 bat kargudun eta afiliatuek hartu dute parte UPN Nafarroako alderdi erregionalistak ospatu duen kongresuan Tafallako belodromoan. Javier Espartza alderdiko presidenteak bertan errandu Nafarroan berriro gobernatu nahi badu alderdia erregionalista, moderatua, zentratua eta erabilgarria izan beharko duela, alderdi desberdinekin akordioak lortzeko. UPNek ez du negozioa bizi oposizioan, eta zer erranik ez, Peperen aintzinean hauteskunde orokorrak galdu ondotik. Espartzak errandu aintzineko estrategia guztiak xautu dituela, eta Nafarroako gobernura itzultzeak desberdinekin akordioak lortzen jakitea eskatuko diela, jarrera moderatuagoengatik eta juliganismori gabe. UPNek PSN-erekin eta gero abairekin adosteko beharra duela adierazi du. Hori bai, betiko gixan, EH Bildu dela marragorri bakarra aipatu du. Erran beharra dago ere, biltzarrean ez dela Miguel Sanz presidente ohia izan, eta garai batean beti Espartzaren ekitaldien lehen lerroan egoten zela. Bukatzeko, Espartzaren iritziz alderdi erregionalista batuta iritsi behar da udaberrian egingo den kongresura. Zatiketak bere aurkariei bakarrik eginen dielako mesede. Mugimendu feministak kaleak bete ditu bortxa matxistaren aurkako mezuekin milaka lagun batu ziren larunbateko mobilizazioetan eta indarkeriaren ertz guztiekin amaitzeko eskatu zuten azaroaren 30ko greban fokua jarrita Paul Elizondo. Feminismoak kaleak hartu zituen joan den larun batean indarkeria matxista salatzeko, hain zuzen ere, emakumeen kontrako indarkeria desagerrarazteko nazioarteko egunean. Urtero bezala manifestazioak eta mobilizazioak egin zituzten goizean Gasteizen eta Donostian, arratsaldean Bilbon, Baionan eta Iruñan, eta horretaz gain herri eta auzoetan ere mobilizazioak izan ziren.
honekin jai duzue. Era berean, gizonei ere dagokien ardura har dezazuen exigitzen dizuegu. Utzi sistema honen konplize izateari. Nazkatuta gaude. Larunbateko manifestazioen multakoak hala aipatu dugu nola azaroaren 25ko protestetan osteguneko greba feminista orokorra izan zuela mugimendu feministak fokuan atzera kontaketa martxan da, 3 egun besterik ez direlako falta zaintza publikoaren aldarriek kaleak betetzeko. Paul Elizondo. Azaroaren 30koa Euskal Herriko mugimendu feministak deitzen duen lehenengo greba orokor feminista izango da, emaitza eta prozesu luze baten emaitza. Prentsa oharrean greba feminista orokorraren helburua lantokietan intzidentzia izatea dela jakinarazi dute sindikatu eta mugimendu feministak, fokuan jarriz zaintza duina eta unibertsala bermatu nahi dela, privatizazioa amaitzea, sistema publikoa garatzea, lan jarduna murriztea eta langileen lan baldintzak hobetzea direlarik. Atzera kontaketan martxan da Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30erako deitu duen lehenengo greba feminista orokorra izateko. Fokua zaintza eskubide kolektiboaren alde jarriko da. Manifestazio eta mobilizazio jendetsuak espero dira Euskal Herriko hiri, herri eta auzoetan. Privatizazioaren eta merkantilizazioaren aurka eta zaintza lanetan eta sektore feminizatuetan baldintza onartezinetan bizi diren emakumeen eskubideen alde aterako dira kalera, egungo sistema mantentzen dutenei ardura eta erantzukizuna exigitzeko. Halaber, beste 11 aldarri ere jarriko dituzte erdigunean, finean bizitza duinen aldeko borrokaren alde, bizitza osoan zehar zainduak izateko eta konpromiso berdina zaintzeko eskubideak lortzeko aldarrikatuz. Bada, zaintza zain justu, Arabako erresidentzia pribatuetako langileek 4 urte baino gehiago daramatzate borrokan hitzarmen probintzial bat aldarrikatuz. Langileen lan baldintza prekarioak atzean utzi eta erabiltzaileen bizi baldintzak hobetzeko oinarri izango dela ziurtatzen dute. Mikel Klaber. Arabako erresidentzia pribatu eta etxebizitza komunitarioetako langileek 29 greba egun egin dituzte azken urteetan. Hitzarmen probintzial propioa aldarrikatzen dute. Besteak beste, urteko lanaldia murriztu eta soldata igoerak bermatuko dituena. Exigitu egiten dugu hemen hitzarmen bat izatea, eta horrek hori esandakoa suposatuko luke oso baldintza prekarioetan dagoen jendea prekarietate horretatik ateratzea eta bizimodu duin bat izatea, eta horrek ere ez dena askotan esaten suposatuko luke ere erabiltzaileengan hobekuntza oso nabarmena ere. Izan ere, Arabako langileek, Bizkaia eta Gipuzkoako lankideek, baino 200 ordu gehiago egiten dute lan urtean, 700 euro gutxiago kobratuz. Horrez gain, lankarga ere gehiegizkoa dela salatzen dute. Artatze egokia egiteko astirik ez dutela azpimarratuz. Ez daukagu denborarik. Orduan, denbora ez daukagunean ezin dugu nahi dugun bezala tratatu. Goizeko turnoan, arratsaldean, gauean, a kontrarreloj. Ez daukagu denborari, gustatuko litzai guke
adindu bakoitzeko, dakititxe egin beraiekin, paseo bat eman. Baina eske ezin dugu, bai, juten gara, paseo bat ematera, baina eske barruan nor geratzen da besteekin. Si estamos bajo mínimos, orduan, eske ezin dugu. Hitzarmena eskuratzeko negoziazioan, erakunde publikoek bitartekari gisa aritzea eskatzen dute. Dena den, langileek salatu dutenez, erakundeek sektoreak jasaten ari duen privatizazio prozesua laguntzen dute. Privatizazioa suposatzen duena da negozioa bihurtzea, eta negozio bihurtzen denean, zerbait negozioa bihurtzen denean, primatzen duena da dirua irabaztea enpresentzako. Orduan, hauek saiatzen dute kubritzea minimoak, dekretuan jasota dauzen minimoak, eta ez dute bermatzen ez langileen, ez erabiltzaileen eskubideak. Modan jarri da, kontzertazioaren izena, berez erabiltzaileak publikoak dira, baina eta beraien baldintzak publiko baten modukoak izan behar dira, baina praktikan ez da horrela. Mix bat egiten da, orduan ez da ezberdintzen zein erabiltzaile den publikoa eta zein kontzertatua eta zein den pribatua. Langile zein erabiltzaileen baldintzak hobetzeko zaintzen sektorearen publifikazioa aldarrikatzen dute. Erakundeei zaintza lanei buruz duten ikuspuntu aldatzea eskatzen diete ere, hauen garrantzia aitortuz. Emakumeen papera beti bezala ikustezina izatea, haiek egiten dituzten lanak beti dira ikustezinenak eta egoera kaskarretan egiten dute. Zaintza lanak ez dute errekonozimiento handirik orokorrean, baina bai ikusten dudana da ez dela kasualitate bat sektorea feminizatua izatea, ez? Osea, azkenean gizonen papera orokorrean edo gizonen egoera askoz errazagoa da, edo, azkenean nor betetzen dituzten beharrak emakumeak dira, bai etxean, bai etxetik kanpo, kasu askotan, eta hori erreproduzitzen ari da zaintza profesionalizatzen denean ere. Zimarratzen dutenez, zaintza lanen garrantzia handituko da hurrengo urteetan. Hauek, gizartean duten zentraltasuna aldarrikatzeko borrokan jarraituko dute, azaroaren 30-ko greba feministarekin bat eginez besteak beste. Arabako erresidentzietako langileek gainera hitzarmen duin baten aldeko borroka propioarekin. Bestaldetik gizartarloko berriekin jarraiki preso bat hilik topatu dute Zabaiako espetxean, salaketak zabaldu duenez bere ziegan urkatuta aurkitu dute 57 urteko gizonezkoa. Zabaiako espetxean zigorra betetzen ari zen 57 urteko gizon bat hilik agertu zen larunbat arratsaldean bere ziegan urkatuta. Salaketa elkarteak baieztatu duenez, beringuruko hainbat presok azken egunetan hildakoak okerrera egin zuela azaldu dute. Suizidioaren aurkako protokoloa martxan jartzea beharrezkoa zen edo ez erabakitzeko azterketak egiten ari ziren. Ezagutzen denaren arabera, urte honetan Zabaiako espetxean bere buruaz beste egiten duen bigarren presoa da. Otsailean 22 urteko gazte bat suizidatu zen presondegi berean. Presoa isolamenduan zegoen eta suizidioaren aurkako protokolorik ez zen aktibatu. Egun gutxitara Martutenen kartzela prebentiboan zegoen pertsona bat bere buruaz beste egin zuen, kasu honetan ere aurretik protokolorik aktibatu gabe. Salaketak azaldu duenez, Euskal Espetxe ereduak huts egin du eta hori salatzeko hurrengo egunetan mobilizazioak deitzeko aukera ere aipatu dute elkartetik. Lan gatazketan berriz Europako autogintza ez dago bere onenean eta horren eragina antzematen da. Ekoizpen prozesuaren kate osoan eskarien jaitsiera argudiatuta Bridgestonek joan den astean iragarri zuen aldi baterako erregulazio bat indarrean jarriko zuela Basauriko eta Usansoloko lantegietan eta orain Michelinek iragarri du murrizketen bidetik jarraituko duela. 350 lanpostu kendu nahi ditu Gasteizko lantegian eta beste 26 lanpostu Lasarte Oriakoan. Gasteizko Michelingo faktorian 150 langile kaleratuak izango dira ekoizpenaren beherakada dela eta. Horiekin batera, Lasarteko lantokian ere kanporaketak egongo dira, beste 26 langile hain zuzen.
Azken hilabeteetan ekoizpenari moldatzeko doikuntzak burutu eta gero, taldeak hurrengo urteetarako dituen aurreikuspen txarrak direla eta langileak kaleratzea erabaki du. Era berean, Gasteizko lantegirako aurreikusitako inbertsioak murriztuko dira. Esperotako 225 milioi eurotik 150 baino ez dira ailegatuko. Sindikatuek salatu dutenez, zuzendaritzak erabakia beraiekin eztabaidatu gabe plazaratu egin du, haserrea sortu duena. Aurten egindako mobilizazioengatik zigortuak izaten ari direla baieztatu dute. Gure iritziz hau zigorrutxa da, enpresaren taktika izan da zigortzea, kasualitatez Gasteizen eta Lasarten mugitu ginen lantegietan jendea soberan dago, eta besteetan ez. Orduan hemen ikusten dugu enpresaren politika beti haiek esaten dute dela jendea erdigunean jartzea, oso enpresa demokratikoa dela, baina gero mugitzen bagara gure eskubideen alde, bateratzen dute makila eta jotzen gaituzte. Sindikatuek zuzendaritzarekin bilduko dira kaleratzeak nola izango diren zehazteko. Iragarri dutenez, alde neurrian borondatezko irteerak eta aurretiko erretiroen bitartez egiten saiatuko dira. Antzera trokelgintzan Mekaner isteko arriskuak sektore historikoaren kinkalarria areagotu du. Azken 2 hamarkadetan enpresa asko keten duten jarduna eta sindikatuek deslokalizazioaren itzala ikusten dute. Pausa bat ematea erabaki dugu gure lantegiran alde. Hau da, kanpoko enpresa ditu batekin, txosten bat eraikiko dugu, Urdulizko udalaren laguntzarekin, Mekaner rekonbertsio bat egiteko eta lantegi bideragarri bat egiteko ikuspegi ekosozial alde batetik, eta esan nahi diguna instituzio guztiei gurekin lan egiteko txosten honetan eta lan honetan, eta Mekaner eta gure industriaren sarea babesteko. Mekaner, ez itxi! Mekaner, ez itxi! Ordea, Iberdrolak Barakaldo eta Trapagaran artean egin asmo duen proiektuak natura ondarea suntsituko duela salatu du ekologistak Martxanek eta 9 alegazio jarri ditu Iberdrolaren aurka. Hain justu ere, enpresak handitu nahi duen zuhaitzik gabeko lur zerrendaren aurka agertu dira ekologistak. Ekologistak Martxan erakundeak 9 alegazio aurkeztu dizki Iberdrolaren distribuzion elektrikaren proiektuari. Trapagaran eta Barakaldoko udalerritan dagoen zuhaitz gabeko lur zerrenda handitzeko proiektuari. 0,51 hektarea gehitu nahi dizkio eremu horri, goi eta tentsio ertaineko sarea baitu bertan. Kontua da enpresak ez duela ingurumen inpaktuaren ebaluaziorik egin, 5 hektareatik beherakoa izan da ez dagoelako ebaluazio bat egitera behartuta. Ekologistak Martxanek ordea uste du aurreikusitako mozketa eta sastraka kentzeko lanek linea elektrikoaren inguruko habitatak kaltetuko dituztela, eta oso modu negatiboan eta nabarmenen eragingo dietela. Horien artean leudeke makalak, aritzak, urritzak, sahatxak, azain ondoak, gerezi ondoak, arteak eta lizarrak. Espezie horietatik 10 urtetik gorako ale asko daude, eta asko 50 urtera iristen dira. Ekologisten arabera horrek itxura handia eta garrantzi eta balio ekologiko nabarmena ematen die haien kokapenari. Ekologisten esanetan horrelako esku hartzeetan biodibertsitatea kaltetzen da. Zonaldeko baso autoktonoak zatitzen baitira eta bertan bizi diren basafaunarentzat interesgarriak diren habitata galtzen baitira. Gainera zuhaitz masa horiek mantentzea klima aldaketaren aurka borrokatzeko eta suteak saiesteko gomendatutako neurria da. Horregatik guztiagatik ingurumen inpaktuaren azterketa bat egitea eskatzen dute. Linea handitzeak eragindako biodibertsitatearen inventarioa barne hartuko duena flora eta fauna aintzat hartuz. Erakunde ekologista proposatzen du gainere erditentzioko eta goitentzioko linea guztiak lurpetik joatea, eta horrela ingurumenaren gaineko inpaktuak murriztea, eta altuerako inausketa indartzea.
Era berean uste du balio naturala eta baso eta zuhaitz autoktonoen eskasea kontuan hartuta horiek guztiak kontserbatzeko neurri zehatzak hartzea logikoa eta oso gomendagarria dela. Aldiz, hondakinez arriskutsuen isurpena 5 urtean erdira murriztu da Jaurlaritzaren arabera. Jaurlaritzako jasangarritasun eta ingurumeneko sailburu Arantxa Tapiak jakinarazi du 2023an 12 milioi euro inguru biltzea espero dutela isurketa eta errausketa kanonari esker. Eusko Jaurlaritzak duela 2 urte onetsi zuen hondakinak prebenitzeko eta kudeatzeko 2030erako plana, funtsezko 3 erronkari heltzeko. Hondakin gutxiago sortzea eta haien balioa aprobetxatzea ekonomia berriro sartuz, zabortegitara doazen hondakinak ahalik eta gehien murriztea eta hondakinen arloko Europako legediari jarraitzea. Horretarako emaitza batzu finkatu dituzte helburutzat 2030erako. 130 jaistea barne produktu gordinaren unitate bakoitzeko sortutako hondakin tasa. 185 arte areagotzea hiri hondakinen gaikako bilketa. Hondakinen ez arriskutsuen 185eko valorizazioa eta laugarrenik 115aren azpitik murriztea zabortegian amaitzen duten hondakinak. Sortzen dugun guztietikan 115 bakarrikan zabortegietara eta beste guztia berriro ere erabiltzeko moduan izan beharko ginateke. Zifra horiek jo mugan eta ekonomia zirkularra deitzen dutena bultzatzeko 30 milioi euro bideratu dituzte hondakin prebentzioa sustatzeko. Honetaz gainera Tapia sailburuak azaldu duenez 2022tik aurrera hondakin korronte nagusietara bideratutako 11 valorizazio instalazio sortzeko baimena eman eta izapideak hasi dira. Ditugu instalazio desberdinak, baimena askatu dutenak, batzuk ja baimena badute eta pendiente daude instalazioiek martxan jartzeko, eta guztira 1 milioi tonari emango liokete irtenbidea. Euskal Autonomia Erkidegoan behar adina zabortegi izan nahi dituzte 2030era bitarte sortzen den zabor guztia horietara eraman ahal izateko, hondakinak kanpora eraman behar gabe. Kontu dutan izan 2030ean gutxi beharko dugula, baina tartean badugula bide bat egiteko. Trantsizio jasangarrirako bidean orain artekoari begira Tapiak esan du 2018 geroztik Euskal Autonomia Erkidegoan 159 murriztu dela zabortegira bideratzen ziren hondakin ez arriskutsuak. Eta emaitza hori dela asko balorizatzen delako edo material gutxiago erabiltzen delako. Hau da, eraginkortasuna ahalegin handia egiten ari dela azpimarratu du. Hainbatetan esan bezala greba feminista orokorrera deitu du Euskal Herriko mugimendu feministak azaroaren 30erako ostegunean Euskal Herriko kaleak aldarriz beteko dira zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatzeko. Askotariko eragileek bat egin dute deialdiarekin eta gaurkoan besteak beste Euskal Herriko neska gazteen sareko Inma Ulaziarekin eta Gehitu elkarteko Izei Etxeberriarekin izan gara grebaz. Aritu zizan ere prozesu luze baten emaitza izango da osteguneko greba orokor feminista ez galdu jarraian egin dizkegun elkarrizketak. Euskal Herriko neska gazteek ere kaleak hartzeko deia egin dute azaroren 30erako eta gaiari heltzeko pantailaren beste aldean dugu Uma Ulazia sareko kidea. Kaixo Uma. Kaixo egunon. Beno, izan ere, neska gazteek ere 11 arrazoi dituzue grebara jotzeko, ez da? Hori da. Neska gaztiok ere zeharkatzen gaitxolako zaintza sistema, zaintza gatazkak, eta zentzu hontan zeharkatzen gaitxun hortatikan abiatuta planteatu ditugu arrazoi desberdinak, zaintzalan hauek egiteko bete beharra dakagulako, ez? Bai, merkatuan barruan eta gaina baldintza prekariotan zaintza sektore osoan gertatzen den bezala eta honen parte ulertu behar dugu ere prekarizazioa neska gazte betetzen ditugun lanetan, partikularretan, haurtxikia zaintzen eta baitxaren merkatutik kanpo ere, modu disparikoan zaintzen dugu, lagun artean, militantzia espazioetan, ikasteko guneetan edo, eta saiatu ez dakit, zeharkatzen gaitxun zentzu hortatik edo, arrazoiak planteatzen eta jokuntua jartzen ere sozializazio patriarkala, ikasi behar dalako ere, doain zaintzen, ikasi behar dalako ere baldintza hauetan zaintzen, aitortu gabeko lanak egiten eta, saiatu gara zentzu hortan edo planteatzen arrazoiak grebara begira, guk ere baditugulako nahiko arrazoi greba egiteko azaroaren 30ean.
Gainera, zaintzara kolektibo, eskubide kolektiboen aldeko borroka, denon borroka badela azpimarratzen duzu, ez da? Eta gizonek ardura har dezaten deia egin duzue. Bai, hori da. Oaingo greba hontan indegu apostua etxeko aliantza politiko bat gizonakin, baina ideu remarkatu aliantza politiko hau ezin dela izan gatazkari gabia. Gatazkari gabiak suposatze, aldoalako suposatu aliantza bat, aliantzak aldoako suposatu menderakuntza berri bat gatazkari gabia balin bada. Baina, aliantza honen alde berretxigea eta zentzu hortan deitzen dixeu gizonai ere harturak hartzeko, deitzen dixeu lan etxeko greba hontan, deitzen dixeu greba etxeko gurekin batea, eta deitzen dixeu ere erantzukizunari hartzeko, ez? Baina arte alboratu duguena zaintza gatazkan, hartzeko ardura hori oraingo hontan. Gainera, zaratu duzu, sistemak zapalkuntza mekanismoen bidez, arautzen duela nork merezi duen zaintza eta nork ez. Eta horregatik, ezinbestekoa da mobilizatzea, antolatzea. Bai, hori da. Da ezinbesteko premisa nork zaindu behar duen eta nork ez, nork daka zaintzeko eskubidea, zaindua izateko eskubidea eta nork ez. Eta hori da, sisteman ezinbesteko premisa baitxe ere zaintzan lan izaera ukatziakin batea, eta horretxe uste du, zaintza sistema, hori denez sisteman ezinbesteko premisa, zaintza sistema eraldatziak dakala potentzialtasun handixea, eramaten gaitxulako funtzian bestelako sistema bat irudikatzea, ez? Eta hortako, biharrezkoa da, seinalatzea zein dagoen prekarizatzen, zein dagoen privatizatzen, zein dagoen honekin diru irabaziak ateatzen, zein dagoen emakumeen gain uzten zaintzalan ardura, eta seinalamendu ontatikan txandanian saltuare bestelako sistema bat irudikatzea, hortako ere ezinbesteko da mobilizatzea, antolatzea eta kaliak hartzea bai. Grebaren atarian gaude, 3 egun besterik ez dira falta, lehenengo greba orokor feminista dugu ate joka, azken prestaketak, azken batzarrak, nola? Hartuko diozue grebari? Bagabiz azkeneko prestaketa hortan, azkeneko lan horrek betetzen, bada prozesu luze baten emaiz izango da greba, baina, hendikan gelditzezako indarrak eta hortatikan tiraka, bagabiz ere neska gazteak gazte espazio ezberdinetan, greba komiteetan, herrixetan, unibertsitateetan eta ezigune ezberdinetan ere ikasle komiteetan, eta, horri heldu, azkeneko prestaketa heldu, ambizio handixakin heltzen dixeu ere gazte bezala, eta ambizio handixak dakau ere gaztiok greba honen parte izateko eta sujetu aktibo eta potentzial izateko, hortan gabiz eta ia ze moduz heltzen dixun. Gainera zaintzaren problematika ez da orai lantzen hasi, ez da hasiko da greban, ez da bukatuko ere, orduan Euskal Herriko neska gazteek grebaen ondoren ere hori erdigunean edukitzen jarraituko duzu, ez da? Bai, hori da, greba hau da prozesu luze baten ondorio, eta da zaintza sistema problematizatzean ondorio eta hortan gabiz denbora luze bat. Greba izango da inflexio puntu bat, baina oain arte heldu duzu bezala ere, greba egun hori eta gero ikusiko dugu zein dan kojuntura eta ze emaitzuzten digun ere, edo ze testimuru berritxan uzten gaitxun, eta zentzu hortan ere testimuru berri hortatikan jarraitzuko dugu ere problematiko honi heltzen, eta problematizatzen zeintza sistema bea testimuru berrietan. Eskerrik asko Uma Olazi, Euskal Herriko neska gazteak zareko kidea gurekin izatagatik hurrengora arte. Eskerrik asko zuei hurrengo arte. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan trantzak hartatzen dituen unitate bakarra da gainera gurutzetakoa, ez da? Eta hori kritikatu duzue, konta iguzu? Bai, duela jada urtebete daramagu saiatzen nolabait ere egiten kanpaina bat unitatearen jarduna kritikatzeko. Azken finean unitate honek beharrezkotasun bat daka, hau da guztiok ara joan beharra dugu. Orduan beharrezkotasun hori dela eta bereziki garrantzitsua iruditzen zitzaigun salaketa kanpaina hau burutzea. Azken finean, berdin du nongo azaren, ze probintziatakoa, inkluso Kantabriatik ere joan behar izaten dira zenbait pertsona joan behartzara, araño, gurutzetaraino. Orduan, ez dago tramite honi aurka egiterik, prozesu mediku bat burutu nahi baldin baduzu, printzipioz zure transizioaren prozesuari jarraipen bat egingo dioten profesionalekin.
Horregatik egin dugu salaketa kanpaina hau. Gainera, inkesta bat egin duzue eta hortik ondorioztatu duzue tratamendua bortitza dela. Hala ere elkartetik urteak daramatzazue kanpainak egiten eta adiraziak olako kasuak jasotzen eta tratatzen. Bai, hori da, gure kanpainaren, gure kanpainaren zati handiena oinarritu dugu inkestaren erantzunetan. Izan ere, inkesta bat burutu genuen, deialdi publiko bat egin genuen inkesta honi erantzunak jasotzeko, eta orotara 18 erantzun baino zenituen jaso, baina egia da oso erantzun esanguratsuak izan direla. Izan ere, erantzun guzti hauetan oso kasu antzekoak eta aldi berean oso ezberdinak ikusi ahal izan ditugu. Bai lodifobia, bai kapazitismoa, baita transfobiaren adierazpen ezberdinak ere jaso ahal izan ditugu. Eta hortaz gain, noski, lan prebio bat egon da, inkesta izan da lanaren zati bat, baina ikusi dugu hori baino askoz lehenago, daramatzagula urteak eta urteak akonpainamendu prozesuak egiten transpersonekin, persona ezbitarrekin, intersexualekin ere, eta bereziki garrantzitsua iruditzen zitzaigun prozesu hau burutzea, kontuan izan da ikusi dugula behin eta berriz errepikatu direla, bai lodofobia kasuak, bai transfobia, bai NB-fobia, pertsona ezbitarren aurkako zapalkuntza, eta abar. Eta gainera gehitun erregistroak daude, era berean eta bestelako organismo batzuek ere erregistroak jaso ahal izan dituzte. Beraz, azken finean, hainbat aldizkaritan adierazi dute inkesta dela nolabait ere prozesua burutzearen arrazoia, baina ez da inkesta izan, eta ez ditugu inondik inora ere hortik atera ondorioak, izan ere prozesu hau askoz luzeagoa izan da aurretik ere. Prozesu luzea orduan aipatu duzun bezala izei, eta gainera guretzetako unitate horretan oso jarrera bortitzak jaso izan dituzue, dirazpenak, adibidez, transmoda bat dela, eta horrek irizpideak ere auzitan jartzen ditu, ezta? Bai, gure kanpainaren salaketaren zentroan, kokatu izan dugun nolabait ere aldarrikapenetako bat izan da psikiatriatik pasatzeko beharrezkotasun horren ezabapena. Izan ere, ez da bera bakarrik, ez da psikiatrian bakarrik erreproduzitzen indarkeria hau, baina psikiatrian bereziki bortitza izaten da indarkeria, izan ere nolabait ere beharrezkoa den tramite bat da, edo behartuta gaude tramite horretatik pasatzen, nahi baldin badugu nolabait ere gure transizio medikoarekin aurrera jarraitu. Hau da, endokrinoaren gana juten garenean, eta berak probak egiten dizkigunean ziurtatzeko ea testosterona edo estrogenoak edo bestelakoak hartzeko baldintza fisikoak betetzen ditugun, behartuta gaude baiezko definitu hori jaso aurretikan handik pasatzera, psikiatriatik pasatzera. Eta horrek tutelazio prozesu bat izaten amaitzen du, hau da, nolabait ere tutelatuta zaude, hirugarren pertsona batek erabakitzen du prozesu horretan aurrera egiteko beharrezko baldintzak betetzen dituzun edo ez. Eta irizpide zehatz eta oso itxi batzuen baitan ez gauden pertsonok, pertsona ezbitarrok, gorputz ododiak dituztenok, arrazializatuak eta migranteak diren pertsonek, eroek, gaixoek, diskak diren pertsonek, azkenean jasotzen duten indarkeria izugarri bortitza da. Orduan ez dugu onartuko gure gorputzen gain burutzen diren indarkeria guzti hauek erreproduzitzen jarraitzea. Eta are gutxiago, psikiatriatikan horrek tartetikan dakarren nolabait ere patologizazio prozesuarekin. Egoera horren aurrean gainera, exigitzen duzue prestakuntza izatea ezinbesteko aldagai bat badela, eta horretarako ere osasun sistema kalitatezkoa izateko ezinbestekoa bada inbertsioa. Noski,
alde batetik formakuntzak egitearen beharrezkotasuna azpimarratu nahi izan genuen konturatzen garelako, badaudela pertsona asko zapalkuntza horiek erreproduzitzen jarraitzen dutenak, erizainak, medikuak, anbito guztietako osasunaren profesionalak, azkenian askotan ez ezagutza batean oinarritzen dutela beraien jarrera hori. Ez da kasu guztietan horrela, beste kasu batzuetan gorroto delituak dira zuzenean, edo TERF famatuak ere aurkitzen ditugu, baina badaude kasuak ezagutza falta batetik datozenak. Orduan, kontsideratzen dugu gure realitatean inguruko ezagutza bat garrantzitsua dela, bai transpersona bitarrena, baina baita noskirez bitarrena edo intersex pertsonena ere, zertzen finean intersex pertsona batzuk ere pasatzen dira unitate honetatikan. Ez bakarrik intersex izan daitezekelako, baizik eta baita ere intersex pertsona asko trans kolektibaren parte kontsideratzen dutelako beraien burua, ez? Eta hortaz gain, esan dudan bezala lehen, reproduzitzen dira beste hainbat eta hainbat indarkeria gure gorputzen gain. Lodifobia, eroen gain ere kristolako zapalkuntzak burutzen dira, orduan guzti horri aurre egiteko formatu egin behar dira pertsona hauek. Formakuntza horiek egiteko medioak behar dira, eta nolabait ere oinarrizko inbertsio bat egin behar da, diru inbertsio bat eta errekursoak behar dira, bai humanoak, bai materialak. Eta hortaz gain formakuntzaz haratago, itxaron zerrenda luzeak eta bestelako kalitatea urritzen duten, edo atentzioaren kalitatea urritzen duten faktoreak, nolabait ere murrizteko edo horrei aurre egiteko, inondik inora ere ezin duzu ziurtatu kalitate bat, ez baldin badago inbertsio bat. Orduan, inbertsioa horregatik eskatzen dugu. Eta gainera uste dugu ez gintuzkela bakarrik gure kolektiboari mesedetuko, baizik eta herritarren osoari emango liokela nolabait ere kalitate plus bat, beraien bizitzan eta beraien osasun atentzioan. Eta bestelakoan Euskarriko mugimendu feministak greba orokor feministara deitu du azaroaren 30erako, zaintza sistema publiko komunitarioaren alde, gehitu elkartetik zein da egiten duzuen irakurketa? Bai, ikusten dugu gaiak badituela konplexutasun asko. Noski, uste dugu bizitza erdigunean kokatzearen lema oso garrantzitsua dela, izan ere gaur egungo sistema kapitalistaren baitan, gure gorputzen gain erreproduzitzen diren indarkeria horiek, hein handi batean hortik datoz ere askotan, bizitza erdigunean ez delako jartzen, ez delako bermatzen bizitzen duintasun hori. Bizitzen duintasun hori bermatu ahal izateko, uste dugu zaintzaren alorra oso garrantzitsua dela. Gaur egun sistema honetan bizi garelako beharreztu gaituztela privatizatzen area hori. Ez dagoelako ez denborarik, ez errekurtsorik, ez gaitasunik era kolektiboan erantzuteko zaintzaren behar horri. Noski badira erak eta badira alternatibak eta egin dira proiektuak privatizazio horri aurre egiteko eta zaintzaren sektorearen industrializazioa ez esango barkatu, enpresarizazioari aurre egiteko, baina sistemikoa den arazo bati aurre egiteko erantzun sistemikoak eman behar dira. Eta greba bezalako erramintak izugarri garrantzitsuak izateaz gain beharrezkoak iruditzen zaizkigu. Gainera kontuan izan da lanaren banaketa sexuala dela eta sektore hauek guztiz feminizatuta daudela eta guztiz prekarioak direla eta gainera kolonialismoaren faktorearengatik emakume migrante eta razializatuak egoten direla batez ere bertan lanean oso baldintza prekarioetan uste dugu aldarrikapen oso garrantzitsuak egiten ari direla sektore horretan.
Horregatik, bai, noski, bat egiten dugu aldarrikapenekin, kontuan izan da, ados egon zaitezkeela planteamendu batzuekin edo besteekin, eta kritikak egon direla, eta kritika batzuk legitimoak izan daitezkeela, baina mezuaren osotasun nagusiarekin bai bat egiten dugu. Orduan bat egiten duzu mugimenduaren deialdiarekin, ezta, aldarri nagusiarekin eta kaleak hartzeko deia ere orduan egiten duzu gehitutik. Bai, uste dugu oso garrantzitsua dela kolektibizatzea eta era kolektiboan erantzunak ematea sistema honek birproduzitzen dituen zapalkuntza eta gatazka guzti horien aurrean, eta kolektibizatzeko erraminta oso garrantzitsu bat izan da historikoki greba, beraz, bai, bat egitera deitzen dugu eta gonbidatzen dugu jendea kolektibizatzen jarraitzera eta alternatibak planteatzen jarraitzera. Azaroaren 30-ako greba feminista orokorrera deitu du Euskal Herriko mugimendu feministak eta pantailaren beste aldean dugu Nadia Perez, Gitaiako kidea. Kaixo, Nadia? Kaixo. Emakume langileen interesak defendatu eta borrokatzeko kaleak hartzeko deia egin duzue Itaiatik, ezta? Zein da egiten duzuen irakurketa? Guk usten du zaintzan auzie ez, dala greban gai nagusia azkenen badala emakume langileen zapalkuntza ezaugarritzen duen gaietako bat. Azken finen etxeko zaintza lanak oro arroendik ere emakume egiten ditugulako, baina hortaz aparte ere, zaintza sektoreko lan prekarizatu guzti horiek oso sektore feminizatuko dielako, ez? Eta bertan lan baldintza oso txarrak izaten diela, eskubide politikok askotan urratuta ditun sektore bat, ez? Tardun kalek hartzeko arrazoi nabarik zeudela. Karo, guk bai usteuna da, greba, esanten bezala, zaintzan auzi erantzuteko iten dan momentun, ikuspuntu ezberdinek ere egon daitezkela gai hau lantzeko, ez da? Gure helburue bada, gure aldarrikapenetan azaldu egun bezala, pertsona oro kalidadezko lan eta bizi baldintza berdinek izatea, eta greba ere norabide hortan ekarpena egiteko erabiliko dugu, ez? Batetik, aipatzen genduna, ez? Balio behar dula, zaintzan auzi eta sektoreko langileen problematikak ahalik eta gehien zabaltzeko, hau da, sektore bati, ahotsik ez dauken sektore bati ahotsa emateko, ez? Eta ahalik eta jende gehienek ezagutzeko zein dan zaintza auzikin daun egoera, baina beste alde batetik ere, aukera eman behar digula egoera gatazkatsu horri edo soluzioa emateko proposamen politiko bat aldarrikatzeko eta horren ingurun kontzientzia sortzeko, ez? Hau da, guk usteu zaintza auzi aterabidea emateko beste gizarte antolaketa bat beharrezkoa dela, bai edo bai, esan bezala guztiok bizi baldintza batzuk bermauta eukitzeko, eta horregatik greba ere sozialismoan aldeko autue indartzeko erabili nahi dugu. Sistema publiko komunitario bat aldarrikatuko du mugimendu feminista, greba feminista orokorrean. Itaiatik greba deialdi hau babesten duzue eta egun horretarako beste protesta batzuk deitu dituzu, ezta? Bai, guk usten dugu greba esan duten bezala, zaintza auzie lantzeko edo salatzeko greba bat dela, zaintza sistema publiko komunitarioan aldeko aldarrie dala horri aterabidea emateko aukera bat, baina gu nahiko kritiko planteatu geha auzi horrekin, batez ere usten dugulako gaur egun instituzio jotea exigitzen zaintzan eskubidea bermatzea nahiko ameskerie dala, ez? Azken finen instituziok badituztelako egiturazko muga batzuk, dala bereien klase izaerak jartzen dien muga bat. Hau da, esan nahi duguna da, instituziok beraien klase interesa bermatzeko, hau da, batzuk privilegioiek mantentzeko beste batzuk galdu behar ditugula bai edo bai, eta horregatik guk gure aldarrikapen propiok eta gure mobilizazio propiok deitu ditugu, bai instituziok seinalatzeko eta baita ere zapalkuntza honen eta zaintza auzin ardura dauketen enpresari horiek seinalatzeko. Orduan, antolaketa propioa egin duzue, greba bezala izendatzen duzue azaroaren 30ean eta ez greba feminista orokor bezala okertzen ez baldin banaiz. 2023ko martxoaren 8ean deitu zuen grebara Euskal Herriko mugimendu feministak eta prozesu luze baten emaitza izango da greba. Grebaren antolaketara hainbat eragile batu dira, baina egia da, Itaiak ez duela greba orokor feminista horretan parte hartu, ezta? Mugimendura mugimenduaren protestara atxikitu beharrean kontraprogramazioa egin duzue Itaiatik orduan?
Ez, bueno, esan deten bezala, alde bat ikusten dugu aukera ezberdinak daudela auzi honi erantzuteko, mugimendu feministak bere proposamena mai gaineratu du, bere lanketa propioa indo, Itaiak ere bere lehentasunen arten dauke zaintza sektoreko emakumekin lan egitea, ez? Emakume langileen interesak defendatzen ditun antolakunde bezala, eta greba orokor bat ulertzen dugu historikoki izan dela langile klasen interesak defendatuta burrukatzeko tresna politiko bat, guztiok erabili dezakeguna, eta gu nahi duguna da zaintzan auzi erantzuteko greba deialdi hori indartu, baino greba deialdi hortan usten dugu aldarrikapen ezberdinek badutela lekue eta ikuspuntu hortatik begiratu behar diogula, ez? Nola indartu zaintzan auzi aterabidea emateko mobilizazio bat, baina bueno, guk usten dugu mobilizazio hori termino propio batzukin egin behar degula, benetan guztion interesak bermatu izateko eta ez gelditzeko betiko berdinen, ez dala, emakume batzun egoera igual hobetzen dela, baina okerren dauden horiek alboratzen diela eta jarraitu behar dutela guztiz esplotatuta, egoera miserable batzuk bermatzen eta horri guztion eskubide horiek defendatu nahi ditugu, horregatik gure mobilizazio propiok eta aldarri propiok greba orokorregun baten, mugimendu feministak feminismon aldeko aldarri plazaratzen duna, baina guk beste ikuspuntu bat ere eman nahi dioguna. Aldarri propioak eta manifestazio propioak orduan aipatu dituzue, hiriburuetan manifestazioak egingo dituzue, ordu batetan okertzen ez baldin naiz asko, eta zehazki mugimenduak, mugimendu feministak grebarako eskubiderik ez dutenei keinu egiteko ekintzak antolatu ditu ordu horretan, Itaiak alde batetik, mugimenduak bestetik egingo ditu ordu berdinean protestak. Bai, esan deten bezala ez, Itaiatik inditugu Euskal Herriko 4 hiriburutan mobilizaziok, eguerdin, ordu ezberdinetan, gehienak ordu batetan die bai, esan dezun bezala. Erabiliko ditugu mobilizazio hauek, aldarrikapen politiko askatzaile batzuk mai gaineratzeko, ez, norabide hortan indarrak batzeko, esan dugun bezala. Egie da, aipatzekoa dela hor badaudela beste ekimen batzuk, guk gure mobilizazioak deitu ondoren plazaratu dienak, greba deialdi baten ulertzen dugu ekimen asko daudela, eta ez dela bat edo bestea solapatzeko idea batekin, baizik eta bakoitzak bere norabideen ekarpena egin nahi diola egun honi, eta guk ere horregatik herri eta auzo askotan ekimen ezberdinek antolatu ditugu, eta mobilizazioak ere momentu hortan tokatu die, eta horri indarra ematen saiatuko gara. Ezkerrik asko Nadia Pérez, Itaiako kidea, gaur gurekin izatagatik. Zuei, mila esker gonbidapenagatik. Eta honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara, hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edo nola ere badakizue guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian ondo izan eta bihar arte. Ez dut inoiz izango urreko mugikor bat, inoiz ez dut estreinatuko mugikor bat euro baten. Black Fridayn eskuratu honor bosge bat hilean euro baten truke zuntzarekin eta mugikorrarekin Euskaltelera etortzeagatik. Eta bezeroa bazara ere bai, Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Ongi etorriak saiora, amatasunak, gurasotasunak, feminismotik hitz egiteko plaza edo plazatxoa. 2021 urtean, zaintzatik lanaldian murrizteko egontzien eskaren 85%, emakumezkoena izan zen, eta eszedentziakin antzeko zerbait gertatzen da, inkluso datu ustut handiago dela. Hemen dugun gonbidatuak garik, datu horien atzean ezkutatzen den salbuespenetako bat dela esan dezakegu, eta gizonezkoa eta berak hartu izan du, urte batzu ez, zure aurraren zaintza lanetarako murrizketa hori. Kostatu zaite ni alabarekin nolako harreman estu berezi hori izatea. Honein 6 urte ditu, eta egia esan hirukote horretan, zaila egin zait. Ez da, bere amarekin duen harreman estu hori normalaren moduan, oso polita